yo hacía lo por debajo de los pies, ¿sabes? Si no lo dejo pasar por al lado. Eso. ¿Por qué yo lo hace así? Opa, egunon. Salda. Hartuleko hemen. Eskerrik asko, cariño. Bueno, kontatzen zu apur bat, zein den egoera. Bai, jemailei irakurri dugu eta okupatu gara. Bueno, hori, jamailan jartzen nuena ez, nagarren dut zelan Gontzalek idazteko eta irakurtzeko arazoak dituen, askotan letrak nazi egiten dauz, irakurritakoa ez dugu ulertzen, hitzak jan egiten ditu, da hori. Gainera askotan gelan eta eskolan atentzio falta erakusten da, interes falta. Ez dakit zuek zelan ikusi dozuen. Bai, gu konturatu ginen txikitatik izan duela beti irakurtzeko arazoak, beste umeak baino aztigagoa ziola, hori ikasteko, bai, hitz egiteko arazoak izan ditu beti, eta orduan, gu pentsatzen dugu beti izan dela arazo normal bat, ume normal batena, baina hori ikusita ez dakit bada. Bere klasiko guztiak hitz egiten zuten eta bera azkena izan zen hitz egiten hastean, baina ez genion importantziarik eman, pentsatzen genuen ja hasiko zela egun batean eta... Da koordinazio arazoak eta nabarmendu duzu, ez ozen? Ez asko, batxutan futbolan kirolak egiten eta ez da oso ona, apur bat torpea, baina dauz batzuk onak, beste batzuk txarragoak. Bai, dugu. Bai, da holan etxean eta... Bai, adibidez, klasiko alkondara jartzerakoan, ez daki botoiak bera bakarrik jartzen eta... No sé, baina... Nik ikuste goten aditik ez, idazterakoan, irakurtzeakoan, horrek koordinazio arazo eta izan alda dislexia arazo bat, edo ikasketan azbendu bat. Duen, interesgarri esan ozen zuek ez dakit, gehiago implikatzea, edo... Gu gure partetik jartzen dugu, bebai ditu arazoak, jendearekin sozializatzeko eta, adibidez parkera eramaten dugunean, klaseko guztiek dauz bere taldean, jolasten haien artean eta Gontzal batxutan bakarrik geratzen da eta gu ikusten dugu hor bakarrik geratzen dela eta ez dakigu oso ondo zer egin edo zelan lagundu. Futbolera apuntatu diogu lagunak egiteko edo harremanak izateko, baina esaten digu ez dagoela gustora eta horrela. Hori eskolan ikusten da, ez zelan jolastokietan edo gimnasian urtean garena eta zelan apure doa bere bolan gara, ez esaterako. Bai, bere munduan dago. Eta zeik algeretan dauka arazoak batez be? Hizkuntzetan, no? Bosatzen dut. Batez be hizkuntzetan, bai. Hizkuntzetan, bai adin honetan, bai danak apurbetek lasionatuta. Danak apurbetek atxeratuta doaz hizkuntzak, gimnasian, matematika hauek, danetan ez, apurbetek. Orduen hori, ez dakit, egunera badora, zure igual... Bai, gu galdetzen diogu kurtsoa hasieran eta kurtsoa pasa ala zelan doan klasean, zelan notak eta klaseko egunerokoak gehienez eta bera esaten digu dena ondo dagoela eta... Bai, hau guretzat berria da, gu sinesten dugu bera esaten duenean ondo doala eta... Bai, notak ikusterakoan batzuk bajuago eta beste batzuk hobeto, baina ez diogu importantzia handirik eman. Adin honetan normalena denok nota nahiko onak ateratzea, ez, utxirekin irakurtzea, hori ikusten dugu zean arazoa dituen. Da horretarako zehozer aurkideat ez, topa soluzio bat. Zu zehozer proposatzen duzu? Nik uste dut igual legokiena izango zela ez dakit espezialista baten gana jotzea ez. Hori idazteko eta irakurtzeko arazoa, koordinazioan beste... Orduen, honena hori izango zen. Espezialista baten gana jo, da bere esku utzi, ez dakit zuek zean ikusten duzuen. Bai, ideia ona ikusten dut. Bai, badauka arazo bat, konpondu behar dugu, hori... Laguntza bilatzea hoberena da, azkenean gu da gure lehen semea, da gure seme bakarra eta gu laguntza behar dugu azkenean.
ez gara profesionalak aitak izaten, eta laguntza hoberena izango zen guretzat. Igual, hori, hasieran ez apruebeti impactua sortzen du Bai, horrek, baina uste dut egokiena izango zela, da horretaz buruz gero gure artean hau itxegin ez, komunikazio gehiago izan, komentau ja zelan doan prozesua geratik kanpo, gelan zuek jakin duzuen bai ez, ez dakit, igual honena izango zen astero hitz egitea gure artean, telefonoz edo batxar baten, hilean baten batxar baten, ni ala txarretan hitz egin, da holan prozesua darogu, hurbiletik, da... Ez aparte, erlazio hobeagoa egotea, bai. Eta psikologoa bai funtzionatzen duen berarekin, laguntzen duen. Jakiteko bai. Eta guri igual gomendioak eman aldigu. Bai, azkenean psikologo, gurekin ez da mutil bat asko espresatzen dena, eta lagun bat esan zigun, igual psikologora eramatea ideia honi izango zela, ea berarekin hitz egiten baduen, gehiago espresatzen den, eta zelan sentitzen den hobeto kontatzen baduen, ze guri ez digu asko kontatzen. Orduen hortan geratzen gara. Bai. Horien, gure artean gehiago hitz egin, telefonoz, batxarrak egin hilero baten, da holan bestela zaila izango da aurrera jarraitzea. Beraren txatu. Bai, azkenean ume bat da eta laguntza behar du, eta mundu guztia laguntza behar du, hau ez da prozesu errez bat. Eta zelan doan. Hortan geratzen da orduen, da... Eskerrik asko, placer bat izan.